Importanteena segurtasuna da. Guztiok kaskuekin, koderekin, goitibera handiak bebai zinturoiak dekote, eta hori segurtasuna, gero ilusioa ekartzea, abiadura hartzea, eta guztiok ondo pasatzea. Ez da arau askorik gehiago. Eta zenbe parte hartzaile egon dira urten? 70. Ez, 60 azkenean, 60. Eta orain lehenengo proba... Bai, lehenengo bajada eta egingo dira beste bi gehiago. Beste bi gehiago egongo dira? Bai. Jeitziko dira denok, eta gero kamioarekin igo, ikusi duzuen jendeari ia gehien gustatzen saiona da, kamioarekin guztiok igotzen ikustea. Zer, abiadura zaleak zari ala? Bai, hombre, noski baietz. Abiadura zalea a tope, hombre. Abiadura eta nahia dago parte hartzen. Zure nahia parte hartzen da bin? Bai. Eta, apurete goizia pase eta, anajea anima eta aleketan ondoen pasau. Bajatuko zine zube bai goitiberan? Ez. Zegaitik? Zegaitik ni nahi txikia. Eta zuok zer, ausartuko zineteken? Ez, ja ez. Etxun dute bajatu dena da. Eta zer ondo? Primeran, lehenengo entrenamentuko pasadan lehenengo injau, bajada osoko denbora honen injau eta ondo, posi. Orduan, denbora honena, berakin da? Berakin jau. Doguz goitibera barriek eta gero atzineko ape bai. Bai, nire gehien gustatzen zait, nire aitak egiten zituena eta horrelakoak, baina trastu hori enormeak ekarri dituzte, nire zait asko gustatzen, goitibera betikuak dire, etxean egiten dugunak, eta hurrengo urteetan espero dugu txikietakoak gehiago ekartzea, eta besteak ikuskizun bezala ondo dauz, baina goitiberak dira. Para vencer a Zuliano y su Guardia Nacional hay que meterse al fogueo, no retroceder jamás. Arrastion bai. Gaur irikrosa? Bai, arrastie pasatzen etorri gara eta, bedola egiten izan da, divertitzeko ondo. El hueco de boulevard, on peut passer les charniers, battre avec nous sur les passer, ils sont à nous, ils n'ont aucun pouvoir. Urteroko plana irikrosa egitea? Bai, libratu dut askotan lanean, iten dute txandaka eta aurten ere, hori. Eta gustatzen jate familiagaz etortzea, alabagaz, iten dago gozan ere. Well, a hard-headed woman, a soft-hearted man, been the cause of trouble ever since the world began. Oh yeah, ever since the world began. Gaur urjolasak. Bai, urjolasak aurten motzak, baina oso ondo. Pero aurre egiteko urjolasak datoz beti primera. Busti-bustinde ikusten zaitu zer, gaur zer? Zure animatzen ala. Txortxu bete errekan, tradizioa zapurtzeko. Ez dakit. Nik eskertu dut behintzat, ezagutzen daban amengo ura zelan guazan. Gu ez. Presio egoteko. Momentuz. Eta zuen kontzertu batera zelan joan behar dugu? Elegante jantzita, elegante bakoitzaren elegantziaren kontzeptuarekin, baina gaztelaniaz dandolo todo esaten dena. Arpegia ondo pintatuta eta peluka jantzia da pelukarekin eta brillantina eta fosforito bada hobeto. Cardados de los 80 esaten da. Horrelako.